indarrean zeuden neurri mugatzaileak indarri gabe utziko ditu. Dena den, ostegunetik aurrera, oinarrizko prebentzio neurri batzuk indarrean jarraituko dute, orain, neurri horiek osasun sailburuaren agindu batez ezarriko direlarik. Horrela, espazio itxietan eta 5.000 lagunetik gorako edukiera duten esparruetan antolatutako ekitalietan, 180ko mugari eutsiko diogu. Era berean, indarrean jarraituko du maskara erabili beharrak barnealdeetan, baita ere kanpoaldeetan pertsonen arteko distantzia mantendu ezin denean. Egoera berri batean gaude, ostegunetik aurrera dekretua argitaratu eta indarrean jartzean etapa berri bat hasiko dugu. Ezin dugu guztiz amaitutzat eman virusaren aurkako borroka. Egoeraren aldaketa azaltzen duen gakoa txertoa da. Euskadik munduko herrialde aurreratuenen mailan erantzun dio pandemiari. Hau, lorpen kolektiboa handia izan da. Esker ona adierazi nahi diogu euskal gizarteari. Prez gaude garai berri bat hasteko. Zuhurtzia, erantzunkizuna, konpromisoa eta espiritu positiboa beharko ditu. Itxaropen garai berria ireki da. Bihotz bihotzez, eskerrik asko denoi.